Arkangelaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu alizateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoriz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, ontasun guztien iturria, guk merezi eta uste baino neurria handiagoan betetzen dituzu gure eskariak. Isur ezazugu gana zure errukia, askatu gure bihotza beldur guztitik, eta eman eskatzera ere ausartzen ez gerana. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jonas profetaren liburutik. Jonas biziro mindu zen eta haserreturik jaunari otoitzau egin zion. Arren jauna, ez ote dau nire lurrean nengoelarik nik beldur nuena. Horrexegatik joan nintzen ies Tarsisa. Barekien jainko errukitsu eta bihotz berazinela. Haserrerako nagia, errukian aberatsa, zigortzeari uko egiten diozuna. Orain jauna, hartuzuk nire bizia, hobea baita niretzat eriotza bizia baino. Jaunak erantzun, bai ote duzu, arrazoirik haserretzeko. Jonas iritik atera eta iriko sortaldean eseri zen. Txabola bat antolatu zuen eta angenditu zen itzalean. Iriari zer gertatuko zitzaion ikusteko. Orduan jainko jaunak landare bati, Jonasen gainera nio azitzeko agintu zion, haren buruari itzan egin zezaion, eta eguzkiaren berotik gorde zezan. Landare horrek asko poztu zuen Jonas, baina biharamonean egun sentian jainkoak har bat bidali eta harrak landarea jo zuen, eta landarea ihartu egin zen. Eguzkia jaiki zenean, jangoikoak eguzkia ize beroa bidali zuen. Eguzkiak Jonas buruan jo zuen eta Jonas korderik gabe gelditu zen eta heriotza eskatzen zuen esanez. Hobea da niretzat heriotza bizia baino. Jainkoak esan zion Jonasi, bai ote duzu arrazoirik haserretzeko landare horregatik. Jonasek erantzun, badut bai arrazoi, hiltzeraino haserretzeko ere. Jaunak esan zion Jonasi, zu nahigabeturik zaude landareagatik, nekerik eman ez dizu. Hazi ez duzun, gau batez sortu, eta gau batez hilden landareagatik. Eta nik ez ote dut erruki izango, Ninibe hiria handia. Bai baitiran, 120.000 gizon baino gehiago eskuina ezkerretik bereizten ez dakitenak. Eta abere asko gainera. Jaunak esanak. Esanak zuri jauna. Erantzun salmoa. Guztiz maitakor zerazu jauna. Guztiz maitakor zerazu jauna. Nere jainko zaitut errukinitaz jauna. Zuri deiez atergabe ari bainaiz. Guztiz maitakor zerazu jauna. Alai ezazu morreionen arima. Zugana baitago jauna nere arima. Zugana maitakor zerazu jauna. Jauna zuekin. Da zure espiritu barekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Handi hartan Jesus otoitz egin izen leku batean. Bukatu zuenean honela esan zion bere ikasletako batek. Jauna, erakusten zaiguzu otoitz egiten. Joanek bere ikasleei erakutsi zien bezala. Arek esan zien otoitz egitean esan. Aita, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua. Emaiguzu gure eguneroko ogia, eta barka guri gure pekatuak, guk ere gure zordun guztiei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman. Jaunak esana. Gaurko lehenengo irakurgaian entzun dugu, nola haserretu zen Jonas
Jangoikoak Ninibe hiriari barkatu egin ziolako. Hain zuzen ere, jaunak Jonas bialdu zuen bere profeta bezala iragartzeko zigor haundi bat aiatuko zitzaiola Ninibe hiriari egindako delituekatik. Baino Ninibetarrak damutu egin ziren. Zakukiz jantzi, modu hortan haien damua adierazteko, Jangoikoari barkazioa eskatu eta barau egin zuten, pertsonek eta animaliek ere. Eta modu hortan Jangoikoak ez zuen zigortu barkatu baizik. Eta politia da nola esaten dion Jonasek haserre Jangoikoari, banekien Jainko errukitsu eta bihotz berazilela. Eta haserretzeko nagia eta errukian aberatsa. Horregatik alde egin nahi duen. Hau da, Jonasek ere ulertzen zuen Jangoikoaren errukia, gizakiena baino askozaz ere handiagoa. Eta Jainkoak halako lezio ematen dio, arbola horrekin hazi eta itzala ematen dio, eta gero ihartu eta berriz ere guzkitan gelditzen da Jonas, eta esaten dio, zuk arbola hau maitatzen zenuen, egun bakar batean itzala eman dizulako. Nola ez dut maitatuko banik Ninibe hiria jende piloa bizi dena eta eskuina ezkerretik bereizten ez dakitenak. Horregatik, eta esaten dio, eta abere asko gainera ohartzen gera, Jangoikoak nola estimatzen duen, hain zuzen ere, jendea, eta nola den errukitsua. Hau, itun zaharrean agertzen zaigu, pentsatu behar dugu, itun berrian Jesusek are gehiago azpimarratzen duela Jangoikoaren errukia, baina itun zaharrean ere agertzen zaigu erabat Jangoikoaren errukia. Eta gainera, hutxe da guk hartu behar dugun ejemplua Jangoikoak nahi du ikas dezagula beraren gandik. Hau da, besteekin ez gaitezela izan, mendekuzaleak edo zorrotzak edo besteak zigortzeko desiotan dauden horietakoak, baizik eta errukitsuak, hori bai, justizia eta egia bilatuz, eta irizpide esan genezak ez zuzenak eukiz, baino aldi berean ere errukitsuak Jangoikoa gurekin den bezala. Eta gaurko evangelioan agertu zaigu, nola erakutsi zien Jesusek otoitz egiten bere ikasleei. Haiek ikusten zuten Jesus, seguru asko egunero joango zen, esan genezake, halako tarte haundi xamar bat errezatzera. Askotan agertzen zaigu, batzutan egun sentian, beste batzutan ilunabarrean, baina evangelioetan agertzen zaigu Jesus, mendira joan zen otoitz egitera. Edo Jesus leku baztertu batera erretiratu zen otoitz egitera. Askotan, eta nik esako duke seguru asko, egunero tarte luze xamar bat dedikatzen zion Jesusek otoitzari. Ez berak behar zuelako, guk behar dugun bezala, baizik eta hain zuzen ere guri ere halako ejemplu emateko. Otoitzak, isiluneak, bakardadeak, hausnarketak, zenbat balio duen uler genezan. Eta bere ikasleek ikusten zuten hori eta ikasi nahi zuten otoitz egiten. Horregatik, galdetu zioten edo eskatu zioten, erakuse zaiguzu otoitz egiten. Eta Jesusek aita gure erakutsi zien. Horregatik handa guretzako hainen otoitz preziatua kristal guztionzako Jesusek berberak erakutsia baita. Eta hain zuzen ere, esaten baino beti pentsatzen saiatu behar dago guzti gauza, edarrak eskatzen dizkigun Jesusek. Alde batetik, Jangoikoari esaten diogu, santu izan bedi zure izena, hau da, Jangoikoa adoratzen dugu. Bestetik, etor bedi zure erreinua. Eskatzen diogu bere erreinua, etor badila gure gana, behar digula Jangoikoa mundu honetan. Ek baitare, eskatzen diogu bere naia egin dadila. Gure eguneroko ogia emateko eskatzen digu Jangoikoari, hau da, egunero behar deguna. Gauza materialak ere eskatzea ona da Jesusek ere hoxe erakutsi digulako. Barkatzeko gure pekatuak, hain zuzen ere, askotan gaizki jokatzen dugu, eta Jangoikoari barkazioa eskatzen ikasi behar dugu. Baina aldi berean esaten digu guk ere gure zordunei edo guri kalte egin digutenei barkatzen diegun bezala. Pentsatu behar dugu Jangoikoak nahi barkatzen digula, baina nahi du guk ere elkarri barka dezaiogula. Eta ez gu tentaldira eraman. Eskatzen
digu batez ere ez erortzeko gu tentaldian. Eskatzen diogu bada Jesusi ikas dezagula beraren handik otoitz egiten. Otoitzak mesede egiten bai digu guztioi. Eta egin ditzau orain gu eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan barkamenaren alde. Barkamena adiskidetzea nagusitu da bila eta kristau guztiok bila dezagula eskar ezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko meza santuan bereziki kontutan izango ditugu Andres Zestau, Jose Mari, Arizti Muño, Peño, Sagasti Beltza, Sabino eta Catalina, Jose Mari, Zabaleta. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskar dezaiogun jaunari. Amen eskatzen dugu jauna. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onartu jauna, zure laiabetez egiten dizugu sakrifizioa, eta zigoresteko ospatzen dugun eukaristia honen bidez, eramazu gugan bere betera, zure salbamenak dakarren santutasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Amen. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nolai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri aintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean goresten zaitugu, pozez beperik kantatzen degula. Eta odol egin daitezen guretzat, berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalodoan kalizanturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez, hartza zue eta edan guztio kontatik, hau ere odolaren kalizanata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hile eta mirtuzera da jauna zure
zarete, aurreko aurretiona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu, maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean bat iran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Andres Zestau, Jose Maria Arizti Muñoz, Peio Sagasti Beltza, Sabino eta Katalina, Jose Mari Zabaleta, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritz dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia Doatsuarekin, Josema Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko Aita ahal guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, biltur gabe esan dezagun. Gure eta zuzuetan zelaga, santua eta beti zure izena, eta horbeti zure erreinua, egin beti zure naia zerua bezalan gurea ere. Emai duzu gaur egunetako gurea, batkatu gure zorrak, guk ere gure zorninari batkatzen diogun ezkera, eta ez dut eta utera eraman, baina natera bezatu gaitzetik. Atera gaitza zu jauna, gaitz guztietatik emai guztu bakea gure egunotan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuagietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezuaren zartzea ospetan indarra aurran eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esena da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Pakea elkarri. Fangoikoaren bildotsa. Zukentzen dezu mundu konektatua erruki jauna. Fangoikoaren bildotsa, zukentzen dezu mundu konektatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuzentzen dezu mundu kopetatua, nahi duzu batea. Ona hemen, Jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena zorion txuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zein da hori bildotsean txartzeko, baina nizatzen dut eta sendaiko da. Thank you.
Sakramentu honetan parte hartzea kase bezala zurekiko dugun gose egarria. Eta eralda itzala hartu dugun horretan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Benika zaitzatela jainko guztia dunak. Aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren batean. Amen.